Hemen gaudenok 17.000 pertsona ordezkatzen ditugu. Ostalaritza sustatzen dutenek eta bertan lan egiten dugunok asko dirudi, baina orain dela aste batzuk 20.000 ginen. Eta laster asko gutxiago izango gara. Egunak pasa ahala gutxiago. Esan dutenez, 10.000.000 euro gorde dizkiguten. 2.000 euro ostalaritzaren enpresa bakoitzarentzat. Itxieran eta murrizketetan daramatzagun 9 hilabete hauengatik. Norbaitek uste du proposamen serioa denik eta sektorea salbatuko duenik? Dagoeneko 64.000.000 eman dizkigutela dioten. Baina hauetan erteak, gizarte segurantzan deskontuak edo abalak barne daude. Ez dago ostalaritzari zuzendutako ezer espezifikorik. Haiek batu egiten dute, bitartean gu okerrera goaz. Nekatu egin gara esaten sektore arduratsua dela. Ostalaritzako murrizketek ez dutela kutsatze gutxitzea ekarri. Etxeratze aginduak eta familien eta lagunen bilerak mugatzeak ekarri dute aldaketa hori. Eta irekitzerik ez badugu, premiazko erreskate plana berehalakoa eta serioa eskatzen dugu. Bankuekin, mehatzagaitzarekin, siderurgiarekin edo beste sektore batzuekin egin den bezala. Kulturaren parte gara, hemengoak gara, hemengo herri ere hiriekin konprometituta gaude. Gizarte osoari eskatzen diogu lagun gaitzala. Bat egin dezala gure etxipen oihuarekin. Eta argi dugu borrokan jarraituko dugula. Elkartuta jarraituko dugula eskatzen duguna egi bihurtu arte. Irekitzen utzi arte edo erreskate plan bat eskaini arte. Erreskate plan bat nahi dugu. Eskerrik asko.